Liburu hau pizkat Zaldibarreko auziari buruz egindako ikerketa baten laburpena da. Ikerketa askoz luzeago eman du, baina pizkat irakurri erraza izateko holako laburpen bat egin dugu liburu honetan. Eta pizkat bultzatuta nola hildako bi eman diren zabortegiaren hondamindian, horrek bultzatuta pizkat zenidei ere informazioa ematearren. Eta hainbat herrikide ere mobilizatu dira asunto honekin, ez bakarrik eskualde mailan, baizik eta beste herri batzuetan, Markina eta Zaian adibidez, eta beraiei zuzendutako informazioa da, batez ere, sensibilitate puntu horrekin, eta gerora, holako anexo batzu daude, non informazio mardulago agertzen den, baina liburuan berton holako errelato bat da, nobelatua, nola detektibe batek ikerketa propio bat egiten du asuntoaren inguruan eta zein datu elkarbiltzen dituen horren laburpena da liburu hau.